Arratsaldeon Euskal Herria, eta ongi etorri denoi txorien sasoi honean saiora. Gaurkoan Jaione Mariezkurrenak eta biok sasi errezeta bikain bat prestatzeko asmoarekin etorri gara zuen etxeetara. Ez, gure etxea, berain... Hirurok. Zeintzuk hirurok? Gaur gonbidatu. Ai! Baina, gonbidatu dut sorpresa sartu behar, no? Bueno, Oindizi sartu dut. Hirurok... Ja, baina, berak errezeta ez du prestatuko, o baita. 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 Hirurok eta Jaione eta ni... Baina, hori ez du ondo jotzen. Bueno, hori da, txoriene hasi behar dela, errezeta bikain bat egingo dugula, eta aina gonbidatu bat izango dugula. Ja, bueno, hirugarren aldia, ja gurekin. Hirua. Hirua. Hirua, zenbaki garrantzitsua da txorienen. Atea zu... Zaitek, beti gaur... Gehi ikasten nahi zan igan dizu, Zirikatzen da, Jaione, utzi, lasai hartu arnasa hartzen gizon nahi da. Bueno, prestatu behar dugun errezeta, Jaione Mariezkurrena, Zigor Iturrieta eta Beatriz Odriozolak, sasi, makarroi sasi tiramisua deituko diogu. Bueno, azkenean ingo duguna, makarroiak ingo ditugu, makarroiak frantzesez, eta horiek dira badakizue, arbendolez egindako, arbendol irina egindako bizkotxo fin eta borobiloiek, eta gero betegarri moduan, tiramisu bat emango luke, erabili behar dukulako, olako mascarpone mus bat, eta kafe erabiliko du, baina hortaz gain, eta horregatik da, sasi, erabiliko du, txokolate mus bat egingo dugu, eta erolako laranja konfitatu azala jarriko dio, gainetik. Eta orduan, ez dakit ikusiko dut, ero gorak egingo du bat, ero gero sandwich moduan, ero jungoara ikusten, ea ze volumen hartzen duen, postre honek, baina hori bai, goi mailako postre bat, goi mailako gonbidatu batentzat, eta goi mailako saio batentzat. Eta goi mailako ikusle batzuentzat. Hori noski. Eta hori, beraiek dena merezi dutela. Orduan, prozedura zein izango da, lehenengo makaroiak ingo ditut, hortarako garrantzitsua, hemen dago arbendol irina, almendra irin hori, eta glas azukrea, hartu eta iragazingo ditu. Ondo pasatuko ditugu, berez, 120 gramo behar ditut, eta hor 200 gramo. Fin usteko ni nahi dudan moduan, desente geratuko datzean. Hori bota ez da inberri inoiz, erabili aldugu beste gauza pila baterako. Gero, zuringoa jarriko ditut arrotzen, erdi arrotuta duenean azukre normala botako diot, eta gero izango da, nastea, glas azukre eta arbendol irin hori. Botoi batzuk ingo ditugu, mauka batean sartu, botoi batzuk egin, eta utzi behar da, 15 minutu ordu erdi ora gutxiko gara kanpoan, zeratik horrek iten duelako gero gerusatxoa moduan geratzea, makarroien geruza tipikoa. Labea, 160 gradutara daukat, eta gero 8-10 minutu labean. Atera, eta hori lista izango ditu. Labean dauden, pausatzen dauen bitartean, 20 minutu horiek, txokolate musa ingo. Txokolate musa iten erreza da. Gurina eta txokolate hemen urtuko ditugu, arrautzak gorringoak arratuko ditugu, zuringoak aparte arratuko ditugu azukrearekin, eta gero dena batu, eta mauka batean sartu, oskaiura, gorputz hartzera. Mascarpone musa antzekoa, kasu honetan arrautzak osorik azukrearekin arratuko ditugu, gero mascarponea emeki gehituko dugu, eta hemen daukat esne gaina. Azukre gabe, ezer gabe arrotuta. Hori ere sartuko diogu, eta hori ere mauka batean sartu, eta oskaiura. Eta honek saltza batera emango du, kafe saltza bat ingo du. Kafe saltza egiteko ingo du karamelu bat, azukrea eta urarekin, karamelu hori bat, ez da beltza izan behar hori keia botatzen duena eta ningotza hori ez. Ingo duna kafe, holako karamelu hori bat, ero esan dezagun, gero kafea txorrota da honba botako diot, eta gero esne gaina izango da, kafe esne saltza bat. Orduan, berez iluna eta gero esne gaina botatzean, krematxu geratuko zaigu. Eta gero montatzeko garaian, laranja asalak ibiliko ditut, horrek erakutsi izan dizuet. Laranja asalak inditu dana zuritu, 3 aldiz urrotzetan egosi aldi bat eman, urrotzetik hasita, eta gero almibar batetan. Almibar hori izan 250 azukrea, 250 ura. Hor utzi ditut, ordu betez egosten, eta lista. Eta gero, kakabotza gainetik. Potente. Lana badao, beraz ni, hoxe, lanian eziko. Lehengo eta behin, baetu esaten da. Bai. Lehengo eta behin, arbendol irina o almendra irina baetzen hasiko naiz. Eta, hau, honek ez dauka misterio handirik. Hartu eta espinan jarri. Eta gero hemen pisua daukat. 120 gramo behar ditu. Eta beste gozat, ze goxua den tiramisu. Izugarri goxua. Ni jatetxe italietarra juten, beti eta naiz aspertzen tiramisu eskatzen.
Bai, italiarra bitu, hor antza horkoa omen da eta. Baina, bueno, gelditu gurekin, zeren eta histori politika dauzkagu tiramisuaren inguruan, eta hasteko lehenengo eta behin. Ez da hola errezeta zehatz bat, edo esaten dena elaborazio errezeta zehatz bat. Bai, italiarra dela esaten da, baina gero esan ditekena da aldaera geografiko ugari ditula, hau da, Argentinan ere egiten da, Bai. bueno, eta hainbat tokitan. Hortaz aparte ere bai aldaerak pertsonalak izan daitezke, bakoitzak bere ukitxoa jartzen delako, edo familiartekoak bakoitzak bere errezeta duelako auskalo noiztik. Esan. Hori egia da, ez nik egiten dut tiramisu originala. Zein da originala? Bakoitzak ez, bada hor batzu, bueno, esne gaina ez dutena botaten, esate dutena bakarrik arrautzekin inbeko zena, gero ez daiz, baina horren ingurun badauket aurrerago edo histori txiki bat, eta da jatorrin izendapenan, aldarrikapenan horren ingurun, ez? Italiarrak beraien artean nola lehiatzen dien, baina, bueno, lehenengo, bai, Italian kokatzen da, zehazki Venezia edo Treviso inguru hortan, eta hemen, sorrerari dagokionez, hainbat eta hainbat teoria daude, baina bat gehiena edo indarra gehien duna da, pasaden mendeko 60. hamarkadan sortua dela jatetxe batean, sukaldari baten eskutik, ez? Hori alde batetik. Baina beste teoria bat hartzeko ere, esaten edo aipatzen da burdel batean edo sortua dela, eta izena hortik datorkiola, tiramisuk antza gurera ekarriz edo euskaratuz izango litzateke animatu nazazu edo altxa nazazua da. Tiramisu erderaz izango litzateke levantamen la animo. Eta hortik omen dator, auskalo. Auskalo, esan bezala indarri gehien duena da pasaden mendeko 60. hamarkadan sortu zela jatetxe batean. Eta gero, italiarren arteko norgehiagorka hortan gehien lehiatzen dienak die bai veneziarrak eta bai friulitarrak. Honen lekuko da, oan dela 3 urte edo intzen errekor Guinnessa. Bertan, friulitarrak zehazki Bilese herrian, herritar hauek intzuen honako tiramisu luzena edo haundina. Eta 206,80 metrotakoa intzuen. Tiramisua? Bai, eta lortu zuen errekor Guinnessa gaina. Baina hori baiz, azkar batean kendu zioten, egun gutxi irauntzun, zeren eta veneziarrek argudiatu zuen honen kontra edo esan zuen, ez zuela originalain, hau da, maskarponea erabili beharren, 200 kilo esne gainera bilizula. Orduan, ez zuten, bai, Eta zehati, ze gaina hori da raro, ez? Beraie jakin gote, ez, errezetak hori nahi eta nahi ez esne gainera arrautzakin egiteana, bai, baina maskarpone, nik uste dut hori argi geratzen dela denetan maskarponea eraman behar duela, ez? Nik uste alde batetik, baietz, baina beste alde batetik, ez dakit, hola pixkat gure arte nola, txutxumutxuk, hemen ateatze aldera. Nola jakin zuen errezeta zen izan zen? Hor, satorren bateo izango zen, topo. Ez topo nola da? Satorra. Satorra, topo noto. Topo. Ez dakit. Bueno, goze hori da, bentsat, jatorri izendapenik ez da hola, eta horren atzetik da biltzela hainbat eta hainbat Italiako herri, eta horre sortzen dula holako. Zaporeatik, ze probatuko zuten, azkenean, egia da, maskarpone gaztak zapore asko ez daukala, baina esne gainakin ingo bazuten bakarrik, nabarituk behik izan, eta testuran nik ere uste dut baietz. Bueno, hauek, baetu bitartean, ikusi duzu, arbendolirina baetu dut, gero pixatu dute 120 gramo, azukrea ondo hor ez dago arazoi baetzeko, eta bai jarriko duana da, zuringoak arrotzen bilardean. Oina ikugun. Baina nik uste dut zaporeagatik eta testuragatik, baina ez dakit. Ez dakit, hemen egia esan maskarponea gehien erabiltzen dena da tiramisua iteko ez, hori oso barneratuta daukegu, baina badaude hor gazta krematxu gehiago ere gure merkatun, eta gehiena gazta krematxu berezi edo zehazki batekin ere konparatzen da, edo ordezkatzen da, edo bi daude gehien erabiltzen dienak, naiz eta beraien arten nahiko ezberdinedien hasteko. Maskarponea zigorrek aipatu bezala, ezaugarren arten zaporea dituna da gozoa, eta azidotasun txiki bat, eta Italian sortutakoa da. Eta gero beste gazta krematxu ezaguna, hau sendoagoa da, azido puntxun esan genezake gorago dela, eta gazia. Eta hau, estatu batutan sortu zen, oker batengatik. Hau da, bertako esan dezakegu hartzai edo olako esnezale bat, gazta frantziar bat iten hasi, eta bapaten gezki atera eta krematxu bihurtu zizaion. Eta oker hortatik, olako cheesecakeak ere etorri izan ziren. Maskarponen erabilerak. Niretzako personalki maskarponeak krematxoa da. Eta... Finaua, krema, ez dakit,
niretzako zapore gutxigo dauke, eta gurinakin ere nahiko gerturatzen da, ez? Gurina nolako antzekotasun batera, eta horregatik agian, sukaldaritzan ere, badito beste erabilera batzuk, tarten batzuk adibidez, ogitxi gortun gainen gurinan partez edo, zabaltzen du, eta gero marmeladakin edo jan. Pastarekin bai erabiltzen da. Eta risoto aiteko garaien, amaieran, hori da. Punto krematxuak, ez negaina bota beharrean, probatu maskarponea botatzera. Gurina ordezkatzeko, zu batzutan zatezu, ez? Hemen gurina ere, hori ordezkatzeko, eta bestela barazki puretarako. Ona, jaionet. Bai, eta gero gozogintzan, batzutan izaten da, etxean iten daunen esnegain arrotue, azkar jeizte zaigula. Orduan truko bada, honako gazta krematxu goiaratxo bat gehitzea eusteko. Bai, ze gero badaude olako hauts kimiko batzu, baina eketxe guztitan, ez badoek agian igual sukaldaritza beste esparru baten edo ezagunego dia, orduan? Bai, hautzak erabiltzen, baina bestela hori, eta gero beste bat, merenge italiarra egiteko batzuk erabiltzen dute eta ez jeisteko gelatina xaflak hartu, desegin eta azkenean merenge italiarra egiten dugunean beroa dago. Eroin alda baita esnegaina pixkat, epeldu hor desegin da gero hori arrotu, ostutzen daren pixkat. Eta horrek gorputza gehiago. Merengean batez be, egiten duena da, merenge hori eustea denbora gehiago, ez da erortzen. Baina adibidez, gabonak datozela eta honako errege opilan barru betai nahi deula eta goiko partea jarri eta ez deula nahi erortzea, esnegain horri, bota maskarpone goiaratxo bat, arrotu, normal, eta gehiago iraungo digu. Adibidez, trukotako bat, hortarako da maskarponea. Bitxikeri bezala? Azukra ditu, eta jaione horre? Listo, ez? Bakarrik azukrea oin utziko du beste 2 minutuero arrotzen, azukre hori desegin arte, disolbatingo da hor likidoarekin, zuringoarekin, eta gero izango da atara, eta biak emeki nazi, botoia jarri, eta musakin jungunez. Gehiago zengo zu. Txokolate musa, hemen, Maria bainua, likido bat, bero, honek ez dauka sekreturi, txokolatea txikituta, eta gurina, eta hau urtutzen utziko du hemen. Eta bien bitartean jungo naiz, banatzen zuringoak eta gorringoak. Zurea da itza. Ez, maskarponea. Egia esan gaur egun, markatun ikusiko duen honako maskarponen gehiengoa behi esnekin indakoa izango da, baina kasu hontan originala edo berezkoa omen da bufalo esneakin indakoa, mozzarella bezala, besterik, hoxe. Sasi maskarponea erosteula. Bai, baina eske, nik uste dut hori, da tiramisu, ero mozzarella bezala, balda horren beste bufalo, munduan zeman mozzarella jaten da. Ez dakit, nik hemendiken aldarrikatu nahiko nukena da mundu mailan hori agertzeko egiaz, hau da, ez dela egiazko mozzarella edo ez dela egiazko maskarponea hitz bat, euskal aurrizki bat hartzea, eta da sasi. Jarri lezakete, sasi maskarponea edo sasi mozzarella hartu, egitan uzten dizuegu, maileguan hartu, mundu mailan sasi aurrizkia. Polikia da, sasi aurkezlea, sasi nahi duguna, sasi sukaldaria. Bai. Asko ez dute, batzuk usteu sasia, bakarri dela sasi ebeltza, sasiak, Euskal Herriko monokultibo handienetako bat. Baina sasi, hori izan, Kasu honetan sasi guk euskaldunok edo erabiltzen du egiazkoa ez dena adierazteko, eta aurrizki bat da esan bezala, zenbat aldiz zaintzun izan den du sasi jakintxua, sasi maisua, sasi medikua. Hau Greziako edo Grekoko pseudon baliokide bada, pseudozientzia, sasi zientzia, horti dator, beraz, pseudo alde bat hautzita hartza dezue, sasi, ez ozer. Hala ekingo zuen moduan, txu! Gauzen zer den, hemendiken ere beste aldarrikapen txiki bat. Sasie edo laharra kasu hontan, zigorrek esan du bezala Euskal Herrin asko ematen da, eta egizan ez du matxe, ez famatxarra du. Baina honen fruitu ez egoxoa den, masusta ez egoxoa den. Orduan, aurri iritziketak enduta, sasi errezetak, sasi tiramisuak agian, beste sasi eta larron hoien fruitu hori bezala, emaitza honen fruitua ona izan daiteke, orduan kontuz. Naiz eta sasi izan, emaitza goxoa izan daiteke. Joen dago sasi eskandaluaz, kokotera ino.
Listo daukagu hau, eta hemen inditu dana da, geroko zuringoak eta gorringoak banatu. Orain. Duzue, bera, Jarra. Gure merengea, hau, bere hortan jateko moduan egongo zan, baina makarroiak, euskeraz makarroiak probatu dituenak, eta makarroia pasta ez, makarroiak postre moduan, bueno, jakingo du, guk gaurrin behar duguna hau da, benetako gutizi bat, eta, bueno, a ber, lan aldetik eta holan ez dala, egia da, hauek, Frantzia aldetik eta gozotegietan ikusi izan dituzuenean, prezioz merkeak ez dira. Eta hemen da gehien bat, arbendolirin erabiltzen dalako ez, hau azkenean, zeliakoen dako gaurringo duen erzeta, bueno, egoki izango zen, eta hau iten dena da, bueno, berez da, bizkotxo bat bezala, trazabilitate egokia jarraituz, noski. Hori da, noski. Baina hori, iten dena da, arbendolirinakin. Eta misterio handirik ez dauka, gero honek labean egia esan dako, 8 minutu utziko du, onde 60 eta geratzen dira holako oso fina dira. Honek, airea. Airea, gara, lehen, azten holakoak egin genituen lehenunien probatzeko batzuk, eta haber nola gogoan neukan, eta azten zara jaten, eta konturatu orduko, duzen erdi, errez. Eta gaina, ikusten dira asko koloretakoak, eta ero betegarri izate dute. Normalen izaten dira bata bestean gainean montauta, hola, sandwich bat. Sandwich. Itxatxita. Hori da. Bueno, nik hau, goxo holan, dena ondo batu, eta gero, maukan jarri, eta esan dakoa, botoi batzuk ingo ditu, eta gero jahungun naiz, zuringoak eta gorringoak arrotzen. Tengo duena da, bitu. Hau garbitu pixkat, eta adaska berdina erabilko. Bale. Zuen etxen esan izan da, ze hau etxe askotako kantzioa da. Bai, sasi jango gaitu, bai, sasi karrapatuko gaitu. Hori nik gure etxean gustatzen den txistea da, hori nola hartzailean eta sorginena, sasi guztien... Bueno, hori beste kantzio bada. Hori omen zen konjuru bat edo arao bat. Lehen garai baten honako sorgineketak aipatzen zuena, eta zen sasi guztien gainetik, laino guztien azpitik. Okerra da aldean zizezaten bauzu. Hor bada histori bat edo ipuin bat, ez? Gizon batek edo hori intzun, ikusi, eta bueno... Bizilaunak. Alderantziz esan zula, eta bueno, dena maguiatuta gertu zela baina tira. Kontu txiki bat edo bitxikeri bat kontatze aldea hemen sasi aurrizkikin, bueno, bai, adibidez, esan deuna, tik aparte, hainbat eta hainbat abizenetan, aurrizki gisa sasi erabiltzen da, edo badaude existitzen dira. Baina kasu honetan ez du esan nahi egiazkoa ez denik, kasu honetan adibidez sasiain daukegu, sasiain abizena, hau gipuzkoarra da, abizen noblea eta nobleziakoa, eta honek esan nahi duna, bueno, berak esaten du, sasi gaina, ez? Hor bilketa hori da, gero beste abizen bat naparra sasi, eta honek esan nahi duna da, sasi asko, eta horrek esan nahi du asko haunitz. Iturri asko dauen tokia. Hori da, orduan, gizan Euskaldunok baditu olako elementu topografiko batzuk edo gure abizenak sortzeko. Zigorrek esan duen bezala, bueno, bere kasun iturria da, beste batzutan herria izan daiteke, ze ingurun zer daun adibidez, bueno, Larrondo, Larramendi, Larrarte, horrek ere esan diezaguke, bueno, nundi datorren, ez? Elizalde, eta, bueno, aurrizki batzuk aipatze aldea, Aran, Gar, hau Gar zuk zerekin lotuko zenuke? Gar. Garzia, bueno, Gar hori sua da. Hori esan behar, Garzia, adibidez. Izei, bueno, Izagirre, adibidez. Agirre omen da, bueno, tokia edo ez. Izei Agirre tokia hortik omen dator, gutxi gora bera. Eta gero, herrin arten ere badau beste bat, Irurita, honi asko gustatzen zain. Iru eta, esan nahi omen da, ez? Eta hori dena bilduta, Irurita. Zergatik gustatzen zaigun guri iru, hemen zenbat. Iruritan etzako herririk politenetako bada. Bai, beste errezeta bat behar nuen da, lau sartuko dituz, bestela sartuko jazu berriro trilogia eta mirarik esaten, ni trilogia eta zer idatziztakit, Ba, idatzi digu, ez trilogietaz baizik eta irutasun santuaz, Zigorrek hemen, bueno, zigorrek ez, ikuste orokorren gastronomin. Botoitxo batzuk ingo ditu. Hartu horrela? Jap, goraka. Patxintxik. Intxaur baten tamainako gutxi gora era. Eta horrela, ez da zetan bata beste handik asko banatu behar, ez da irekiko esageratu, Eta hau esan dako utzi behar dugu, 15 minutu ordu erdi
holan kanpoan. Eta gero, labera jungo di. Zer dako gure trilogia, gaiana? Trilogia, sukaldaritzako irutasun santua hau ere erlijio baira kasu honetan zu praktikatzezuna. Edo eramatezuna muturreraino. Bueno, esan bezala, ditu olako hiruko osagaiak osatzen duten, oinarri bat, ez? Eta hemen ere 3 bildu dizkizuegu edo bildu dizkigu mirari. Kasu honetan, lehenengo irutasun santua, zerutiarra, OAO, olioa, ardoa, ogia, hauekin ja otordua inda dao, ezta? Bai. Bigarren irutasun santua, TBP, tipula, baratxuriak eta perrexia, kasu honetan errezgo esketa guzin, oinarrie. Beste bat, LTT, hau zer den, letxua, tomatea eta tipula, OOG, horrek ematera, ospin oliorako behar dienak, ospina olioa eta gatza, nahi eta nahi ez. Baina ja lau goaz. Bale, 3 behar zien esan, bale, nik bat sartu. Esan bezala, letxua, tomatea eta tipula izan litzeke entsalada guztin ama. Hori? Bai. Ave Maria da. Eta, gero hortatik aparte, pixkat areagotuz edo, gaur gaina gonbidatu izango duen Beatriz Odriozola hemen izango dela jakinik, bera farmazialaria eta kimikaria den hortan, bere esparruan zein izango litzateke irutasun santua? Tik-tak, tik-tak. Ni badakit. Esan nimar dut? Bai. Ibuprofenoa, omeprazole eta parazetamola. Bai, gutxi gora bera. IPO, ibuprofeno, parazetamol, omeprazol. Gehien hartzen dien medikamentuko mendie. Beraz, farmazia gintzako irutasun santua esango genuke. Baina, guk hori ez du kontrolatzen. Ez dakigu, ez du menperatzen eta horretarako gonbidatu du Beatriz Odriozola, bera konta diezagun medikamentu hauen inguruan, zergatik diren gehien salduak, zer falta zaigun jakiteko, nola erabiltzen dituen, hainbat eta hainbat galdera ditu, eta egia esan, horti dabil, sarrera ingo diogu? Bai, nik uste, lehen ikusi dut, makillatzera uste dut jongo zela, baina, gertuatzen, nonga. Horrek esan dakoa, ordu erdi, utziko hor pausatzen, eta bien bitartean, ingo duna garbitu, eta ingo dut zuringoak azukerarekin arrotu, eta gorringoa ni bakarrik hemen. Eragio mutin aurreko dan bolina. Eta hemen, txokolate gortutzen. Bale. Hau da, txokolate musa iteko. Eta, Bai. Hori bai, makarontza gero banatu inbar ditu? Iruan arten, ez? Nahiko, ez? Bai. Hemen irutasun santua muturrean eraman behar du, Atera da bana, behitu nola begiratzen dizuten. Kontatu. Jaionek esan dabe, ni ez esan ez errekipo. Beatriz aurrera mesedez. Ni hemen nahi naiz, Erain. Eta gonbidatu hemen gurekin. Beatriz Odriozola. Kaixo, earki, ondo. Osekin? Bai, gaur benetan prestatu behar duguna da... Postre. Ondo atatzen bada, nik uste dut ondateko du, baina ondo atatzen bazaigu goxua. Zuek mosketa txiki hontan zuringoak eta gorringoak banatu ditugu, gorringoak arrotu inditut, zuringoak azukerarekin arrotu ditut, eta oin ingo dugana da, hoxe, gehitu txokolatea ona, jarrotuta duela, eta gero zuringoak bertara. Horra, izea sartuko diogu, eta hau izango da gure txokolate musa. Txokolate mus bat hau izango zen azkenean, gero nahi izan eskero katillutan jarri eta postre moduan zoragarria. Eta hau mauka batean jarri eta oskaiura jungo. Eta eroia jungo naiz tiramisu musa egiten. Eta hortako izango da, bi arrautza osorik arrotuko ditu baita, mascarpone gaztarekin hasi, esne gaina, azukrea, holan bada, baina zuk jaiene bauzka zurtzeko galderak, horri inkazu, horri. Nik ere errezeta erakutzen duzu nola. Beatriz, hemen azkeneko laizpide izan deuna da sukaldeko irutasun santuak, ez? Adibidez nola den, entsalada baten irutasun santu izango litzatekela, letxua, tomate eta tipula. Eta farmazia gintzan agian, ez? Izango litzatekela, homeoprazola, antiinflamatorio edo, ibuprofenoa eta parazetamola. Hori egia da, gehiena saltzen dana farmazietan, batiz bat omeprazola izango litzateke gehiena. Oin banandu behar ditugu alde batetik omeprazola erabiltzen delako babesteko prebentziorako batiz bat. Ibuprofenoa eta parazetamola ez dia prebentziorako, dia tratatzeko. Momentun. Eta gero, beste alde batetik omeprazola gure botiketan saltzen dien
10etik 9 ateatzen dio Osakidetzako errezetakin. Zeia horrela protokolizatuta dagolako, hainbat medikamendu hartze ditun jendeak behar duela babestu urdaila. Bestela ondorioak txarro die, azkenean omeprazola nahiko medikamentu segurua da, eta epe luzera izan ditzazke albondorio batzuk, baina seguruagoa da hartzea, bestela medikamentuak babesi gabe hartzea baino. Beste alde batetik, parazetamol eta ibuprofenoa ez dia babesteko, ez dia prebentziorako, dia tratatzeko, mina tratatzeko, sukarra tratatzeko, eta ibuprofenoaren kasuan inflamazioa jaisteko ere bai. Parazetamolak ez du inflamazio hori jaisten. Hori da, desberdintasuna parazetamola eta ibuprofenoaren artean. Osea, ibuprofenok minak entzen du inflamazioari lotutako min badenean. Eta parazetamola erabiltzen da, sukarra ondo jaisten du. Antipiretikoa. Bai, gero analgesikoa, minak entzeko, eta ibuprofenoa berdin, baina gainera inflamazioa jaisteko. Bueno, hori gutxi gora bera bakoitza azalduta, ez da? Bakoitza zertarako den azalduta, bai. Bai askok saltzen dugu errezti gabe. Osa, jendeak buruko mina daka, farmazina noa, estareko mina daka, farmazina noa zenbate jazu. En cambio, omeprazola beti generalean errezetatzen da. Bueno, hor, ibuprofenoaren kasuan bai errezetarekin izango dela, oain dela gutxi edo hor aldaketa bat izan delako, eta da, 600 gramotatik 200era jetxi delako, 200 gramotako azuek saldu dezakezu inungo errezetari gabe, 600goa... Eta 600goa, hor ikusi dute, ultzera pila bat, eta jendeak hartzen du, askotan, hori, prebenitzeko. Parrandatea naiz da, bazpare hartuko dut ibuprofeno bat eta 600koa. Jo, ez. Dana, anekdota bat bezala, 1960 hamarkadan izan zen deskubritu zela ibuprofenoa, eta hori, Estatu Batuetan, eta ikertzailea Adams izeneko bat, beak, toxizitate aldetik eta behaiek aizien ikertzen artritis reumatoidearen zat. Ordura arte esteroideak erabiltzen ziren, eta, zerbait pixka bat, toxizidade aldetik gutxigo. Eta hau nahiko perfilatuta zeukaten, eta, gizon honek parrandan atea zan, eta hurrengo egunean hitzaldi bat eman behartzun. Eta, okurritu zitzaion, laborategira joan, eta 600 miligramotako dosi bat hartu, eta, ondo joan hemen zitzaion. Eta handik urte batzutara komerzializatzen hasi zan. 600koa. 600koa. Eta komerziatu zuena izan zan butz. Orduan kiebra jotzekotan omentzean, eta ibuprofenoa salbatu zuen, da gaur egun oraindik butz, hor dago, ez? Eta kasu honetan adibidez, 200ko azuek saltzen duzuenen, jendeak hori ongi onartu da, edo handiken 600kora engantxatuta da. Bai, jende asko, eta hor, batzuek esateko, nik hartze dut, noiz behinka, eta gustatzen da 600koa, 200koak ez ditez erraiten da, noiz behin bat hartzeko, eta, saiatzen geha, haizu, jontzaiten behikuta, eta jartze izun errezta, eta beste batzuk esate dute, bi hartuko ditut, eta kito. Eta baina, hori ja, mentalizatu behar dugu, hor pixka bat pedagogia egin behar dugu, ez, 800 ez, hobedezu, parazetamol batekin tartekatu, o lo que sea, baina ez, 800 ez, porque, karo, azkenean, albondorioak, eske, biderkatu iteia. Ara txamarra sartu lan probatzeko, Txean bezala? Txean bezala, probatu. Hau oskaiura da, gero, jakiteko ona batea da, ero balioko du. Bale, oskaiura da gorputz hartzera, eta itxen gorputz. Dagoeneko honek, 25 minutu badamazki. Ikusten zu ez dala geisten. Orain, esan dakoa, 160 gradutara 10 minutu, eta hausia, gero alarma saltatuko du, eta bien bitartean, maskarpune musa jungo nahizetan. Beatriz, bera, esan dezur hori ez, parranda ostean edo parranda aurretik, ibuprofenoak hartzeko ohiture hori egon dela. Jente asko da. Azken aldin nik entzun izan dut adibidez, ohiture bera edo modu bera txertoakin. Ez, txerto aurretik, ibuprofenoa eta ondoren bai. Zentzu edauke kasu honetan? A ber, batzu parazetamola rekomendatzen dute hartzea, berez tratatzeko. Berez tratatzeko. Sukarra dagonean hartu, bestela ez. Mina dagonean, eske bestela, bazpada, ezemat hartu behar ditugu bazpada. Osea, azkenean, hobedegu, itxaron, mina ondo jaisten du, sukarra ondo jaisten du, egon sintomak euki arte. Hori da. Ez prebentziorako. Hau da, goxokiak bezala ez hartza. Ez. Azkenean dena dauka bere albondorioa. Orduan, badazpada, eta zuk ez dakizu. Osea, parazetamola oso segurua da, baina
dosi altutan, gibelera jotzen du. Orduan, eta alkoholakin hasten baldin badeu, gehiago. Orduan, pixka bat... Zentzukin jokatu, eta bestela beti galdetu. Eta guk, aholkatuko dugu, nola tartekatu behar duten, nola hartu behar duten, ose dosi hartu behar duten, etorri. Bueno, parkatu mostean eskak, jarsiko nahi zoin musa egiten, hortarako lehen inditu banandu, gorringo eta sauringoak, musa maskarponen aiteko ere horrela inalda, baina bueno, askarraldera aitera, ingo itxula, bi arrautza azukrerarekin arrotu, gero maskarponean sartuko jo, eta gero esne gaina. Lehen bezala mauka batean sartu, eta oskaiura. Eta listo, eta gero bakarri faltako zaigu, kafe saltza bat ingo jo, kafe. Eta hoxe aldamenien jartzeko, orduan, nire aldetik, jone, berorrena da hitza. Bueno, hemen duda txiki bat, hola, pixka pentsatuz, ez? Parazetamola esan duzu, sukarra antipiretiko gisa, eta, lehen garai batean, aspirin hartzen zen gehiago, ez pasa da aspirinak? Aspirina hor dago, hor jarraitzen du, baina egia da, beda, nik ikasketa bukatu nitune 1981an, eta ia ordurako esate ziguten, estatu batuetan, batiz bat ibuprofeno erabiltzen zela. Aspirina asko jetxi zela, eta hori honea etorriko zela, eta hori gertatu da. Osea da, han hasi zan ibuprofenoa, eta azkenean ze gertatzen da, umea txikia dienene aspirina etzai ematen, ibuprofenoa emate zaie. Eta gero, epe luzeako, tratamentu bateako, epe luzea edo, aunque sea 5-6 egunetako, ibuprofenoa, hobea da aspirina baino. Aspirina da noizbehinka hartzeko bat edo. Orduan, ia jendeak, pixka bat, ibuprofenoak dena betetzen du. Orduan, ibuprofenoak, aspirina askoz gutxigo. Leheno, derrigorrezkoa zan, farmazi guztietan dakagu existentzias minimas, esatez dala. Eta 20 aspirina ziren existentzias minimas da, orain, gutxi, porque gutxi esatzen da. Lehen hemen komentatu du, estatu batutatik etortzeiela hemen olako jarraibide ugari. Eta, umeak aipatuta zenbat eta zenbat guretako eta zuetako kagian aspirina txikiena, aspirina infantil jarri zanen deu txilborren, honako bidaietako zorabian aurka ez da hori ematen zen. Hori ematen zen. Nik hori entzuna dokat, hori egia da, psikologikoa zen, Dena delakoa baino, tirita batekin eutxi eta venga, guazen. Hori ez dauka, zientifikoak ez dauka, ez dauka gingo. Eta gero aspirinak joku eman izan du, ez? Farmazira etorri eta, aspirinak kaja bat? Ja, kondoiak, baino. Ja, geroz da gutxigo, hori ideia geroz da normalizatuago dago, baina, bueno. Ni petzatzen ni bakarrik erabiltzen nuela teknika hori, oza, asko egiten dute hori. Bueno, itezan, gara baten itezan, baina oain ja normalizatu da gauza hori. Homeoprazola, hor gelditu zaigula zintik. Homeoprazola betirako medikamentua da, betirako lako... Gauza da, norbaite betirako hartu behar baditu, hainbat botika, azkenean urdaia bestu beharra dago. Ze bestela medikamentu horiek eragina daukate. Ze arazo dauka omeprazolak, urdaileko pH-a pixka bat igo egiten du. Eta hori, epe motzean ez dezer gertatzen. Epe luzera horren eragin nagusia da B12 vitamina ez dela behar den bezala xurgatzen. Orduan, B12 vitamina horren nivelak kontrolatu egin behar die. Jeisten baldin badie, horrek neuronalki eta ondorioak euki ditzazke. Orduan, hori normalean medikuek badakite eta askotan analitika orokorretan azukrea eta kolesterola eta horrez gain egiten dutena da B12aren nivela. Eta beheran baldin badago suplementatzen da eta iazta. Hori da batiz bat epe luzean gertatzen dena. Baina bestela hor untzerak eta guzti hori okerragoa da. Ze bestea B vitamina suplementatuz ja kentzen dugu eta konpontzen da arazoa. Eta betiko izaten da. Betiko zehartzen dituzten botikak tentsiorako, kolesterolantzako, azukararentzako, betiko izaten dira. Baldin eta hori, baldin badaukezu, egunean zehar hartu beharreko asko. Bestela badau orokorren hartu behar duen ez dunik jarraitzen duna hartzen, ikustezu alako ez bereziki. Berez, gero denboraldi bat egon baita ere omeprazola antibiotikoakin. Eta ez dauka zer ikusirik, antibiotiko bat hartzen danean hartu behar dira probiotikoak. Amigo. Baina ez omeprazola. Omeprazola da, babesle bat, baina azidoarekin zer ikusia dauka, ez bakteriekin. Porque antibiotikoak egiten dute bakteria guztiak hiltzeitu duzte, bai
infekzioa sortzen nahi dien txarak, eta bai onak. Orduan, probiotikoa behar ditugu, onak berreskuratzeko. Eta omeprazolak ez dauka, ez, inongo... Kasu honetan, probiotikoak aurkitzeko, janarina aldetik adibidez. Fermentatuak, jogurrak, bai, jogurrak askotan ez da nahikoa izaten. Hori da. Pale bai jogur jan beharko litzateke. Eta orduan, behintzat antibiotiko hartzen nahi da bitartian, batiz bat klabulanikoa, amoxicilina klabulanikoa oso bai, kaltegarria da, bai oso gogorra da, kasu askotan egite ditu, ondjoak, ahoan edo diarreak, bai, kalte handia sortzen du, eta hor bai guk aholkatzen dugu suplementatzea. Probiotiko batzuk. Bueno, errezeta, arrotu ditut arrautzak, gero bota dio maskarponean, bertan ere ondo nahasi dut, eta orain haizea sartuko diogu, pixkat gehiago, esne gain arrotuarekin. Eta kontutan izan, azukrea esne gain honek ez daukala, alez azarratu zait, atzamarra sartu dio esne gain arrotuari, eta nola ikantan hori, holako aberrazio bat, azukre gabe, bueno, kasuntan azukrea desente zegoen hemen, eta hau, mauka batean sartu, eta listo. Lehen baginoen, ingo duena da karamelua, ze denbora aurrera juten nahi zaigu. Ateratzea nahi? Bai, atera dizu. Bueno, ba hemen karamelu bat ingo, karamelua, hori, 100 gramo azukre, eta 50 gramo ura daukau. Hau, utziko du hemen irakiten, eta honek, karamelu hori bat, ez dugu nahi belbeltza, keia botatzen ezazteko, hori laranja, holan, urre kolore poli bat daukanean, kafea botako dugu, holan, lako sugar batzu botako izkiu, eta ero esne gaina, teinko dugu, kafe esne saltza bat, esan dezago. Eta hau, bebai, oskaiura. Eta horiek, ostuin behar dira horrein. Zein behar du behar horrek? Probatu azukrean, nola dan. Zein, hau? Barkatu, egia da. Iso 9.000 pasatu behar ditugu. A ber, maskarpo ondo dau. Wow. Baleko baita? Oso, zoragarri. Bueno, vale, venga, ondo guazo ingo, venga. Gureakin jarraituz. Medikamentuena kasu honetan nola evoluzionatu du? Adibidez, esan genezake, modaren arabera joaten da, ikerketa berezik nundik jotzen die? Bia batera, modake izaten die. Eta ibuprofenoa, bai, moda batek ekarri du, baina, bueno, biak azkenean eskutik dijoaz. Osea, ja ikusita ume txiki getzaiela ematen eta epe luzeako ere hobeto datorkit, pues bueno, pues ibuprofenoak ja terrenoa jandio besteari. Baino estatu batuetatik dator, moda bezala hasten da eta bai. Bueno, eta gero modak jote, baita ere, vitamina entzuten dute, vitamina E. Behar dut, ona da, ez dakizertako eta jende pila bat etortzen da bila. Adibidez, ez? Horra adibidez, iragarkitan ere ikusi dezakegu, ez? Moda nundi joaten den, edo nundik datorren adibidez, oain loa garrantzitsua izango da, umentzako lotarako lako formulazio batzuk ikusten nahi gea, ez? Bai, baino, nik ez dut ikusten, farmazian, umentzako jendeak normalean ez beldura handia du. Eskatu, baino, bai, eskaintzaldetik egin naiz esaten. Eskaintzaldetik eta... Ez, besterik gabe. Bai, osea, laboratorio guztik ateatzen dute, zerbait badezta da, baino matxo generalean beldurra daukate umei ez zer emateko. Horrela, ez? Bai. Oain, bai, pandemia ondoren, bai, gehiago saltzen ditugu, bai, hori, lasegarria, valeriana diela, o melatonina dala, o lako gauzak lo egiteko, bueno, azkenean horrek, eragin handia auki du, eta, bueno, eta azkenean gure esku dagona da, gauza naturalak ematea, pixka bat suplementatzeko, eta norbaitek ja zerbait serioa baldin makai, ja mediku eta juten da, eta hori da bidea. Bai, zerbait ja gogorrago guk ezin duguna konpondu, zu jontzaiten medikuta eta jarriko iztu, lasai garriren bat, behar baldin badezu. Eta gehiago behar baldin badezu, orduan, ja jarriko izugu beste laguntzatxoa. Horre bidali nirekin korreka pixan, nila zaituko ditu. Karri genekin. Hemen, laban mantartuko izu eta humosteko, eta listo. Zema denbora, falta zaigu ja, aurki programa nola doa, Alexander? Oain 18 minutu ero? Vale. Bueno, errezetan, justu zuen bitu, hau izango zen kolorea. Oin hemendik aurrera, ja, iluntzen juten da, normalean budin bat, flan bat egiteko, karamelu azpian botatzen dana, hau baino pixkat iluna egiten du. Ingo duguna da, esne gaina irikita dukat, eta oin kafea. Kafe txorrota da hon bat. Honetik. Beldur gabe, Utziko du pixkat, gero inbehar ditu dana gure makarroiak,
Tiramisuan beti, bakizu, bizkotxo azpikoa busti iten da. Guk pixkat honekin, gero brotxa batekin bustiko dugu, eta oin, utziko dugu hemen kafea karameluarekin batzen, irakiten, eta gorputza esnea inakin ingo. Orduan izango olako kafesne gozo bat. Gaur egun saltzen dituzten horrek eta olako antzeko zerbait, baina guk eindako etxean eta naturalagoa. Ze galdera, oin gabona, gabanon inguruan ero galderan bat oin ez da, gomendio matero... Gomendioak bat ez, jankak datozkigu hor. Bai, sabela babesteko, nik gehiago gustatzen zaizkit, hor mukosa babestuko dutenak, ez? Azkenean, ikusi behar dugu batek mina baldin mauka eta beste batek ez, zergati da? Gure urdaileko pH-a azidua izan behar du, bai. Orduan, omeprazol batekin azidua aldatu baino, hobe da, babestea mukosa hori ze, mina ematen duna da, babesten duen moko hori dagolako pixka bat, edo zulotxon bat, edo... Irritatuta. Ze jodez gu jaten degundana, urdailean erre egin behar da. Eta horretarako pH-a oso azidua izan behar du, derrigorrez. Orduan, zergatik handa, sartzen dugun xerrada bat, erretzen degula, eta gure urdaileko paretak ez. Badagolako muki bat hor babesten duena. Orduan, hobe da muki horiek hori babesten duen zerbait hartzea, edo digestioa egiten lagunduko digun zerbait, ez? Badaude prestatuta gauza batzu, entzima daskatena, entzima pankreatikoak, eta horiek ite dute digestioa egiten pixka bat lagundu. Nei hori gehiago gustatzen zait urdaileko pH-a aldatzea baino. Gaina entzima hauek jatorri naturala izaten dutela, ez? Bai papaya, bai piña. Hori da. Eta horiek azkenean laguntzen digute digestioa egiten. Inkluso probiotikoa, ni oso probiotikoen lagun naiz. Osea, askotan probiotiko batzuk hartzea laguntzaigu digestioa egiten eta gelditzea ongi. Farmazira saltza dituzua, probiotiko baita? Badaude, bai. Eta gero ez da gehiago, probiotiko mundua da gauza berri bat. Oain dela urte batzuk etzan ezagutzen, hasi ziren, probiotiko batzuk, eta oain ja daude espezifikoak, segun zertarako behar dezun, desberdinak, eta ikasten, inkluso egitea esaten, mikrobiota dagoela jatorria Alzheimerraren are bai. Ze xurgatzen da, ze elikagai xurgatzen da, ze gauz pasatzen den odolea eta ze ez, eta hor ikasketa asko aida egiten gaur egun. Hau aipatuta, Beatriz, gogoratu abian dela ITB maratoia eta aurten Alzheimerren gaixotasunaren aldeko ikerketa bultzatuko dula. Eta horretarako aurtengo leloa da Alzheimerra bihotzaren edo bihotzeko gaixotasuna da. Eta honen egun handia, abenduaren 16 izango da. Eta bertan parte hartu dezakegu, lagundu dezakegu alde anitzetatik, eta bat eta horietako bada, gure oroitzapenetako irudiak, bideoak, testuak, eta abar, elkarbanatzea edo bestela zetaken abestia, ez dakit ezagutzen duzun. Berni? Zeinen ederra izango den abestia, zuei grabatu abesten, eta horrekin, horako montaia polit bat egingo da, eta, abenduaren 16an, bakizu, gaina, hori kontu korronteak eta irekita ongo dira, diru laguntza guztiak beharrezkoak dira, ikerkuntza honetarako, eta animatu, eta lagundu. Hori da. Neskak, inbar duguna da, hemen karemalo saltza utziko du pixkan murrizten, hoiek ostuin behar zaizkigu, gero dauzkagu musak oskailuan gorputza hartzen, eta hemen laranja asalak konfitatuta. Laranja asal hauek ere pixkate azarengo ditut, irabazingo ditut, likidoak enduko dira, eta ero platera muntatzea besterik ez da izango, eta goxo atzekaldian daztatzea. Beraz, utzi guzue tartetxo bat, eta bere ala gara hemen platera muntatu eta jaten. Hemen, esan dakoa, kafe asko ez du zurgatzen, baina duguna da horrela, bustiko ditu pixkat, bakoitzan dako bat nahikoa dugu, ez jaion, Bokadun jateko baldin badi, holan, oinarrian, hartuko dugu, jarriko diogu, txokolate musa, eta hau izango bazan, ingo baden ituen bakarrik, nola, betiko... Makaroiak. Horrela. Hau berorren dako. Saltzeko prest. Ez, edo jateko prest. Hori, oina, Alberto jaten du eta zuek ez duzu ejan behar, hala? Hau zuentzako. Hau oinarrian... Hau txoio bada, Gero,
Txokolatearekin laranjak oso ondo eskontzen du. Orduan ingo diona da, laranja sal, konfitatu, pixkat jarriko diogu, eta ero mascarponea gainean. Eta txak, bueno, sasi tiramisuak, bueno, holako zerbait izango gutxi gora, bera. Ez da, gainean jarriko dio gero, igual gainean ez dio jarriko bate, ez dute izango gazan moduan jaionen, nola da hori makarroi bat. Gainean ez diot, zer nahi dudana da, bera. Zelen Alberto hori, eman diotolan zui bezala, sanguitzean. Itxigabe utzi esatezu. Itxigabe. Ze kakao hautza botako dioteni gainean, eta kakao hautzarekin bakarriak polita eratuko da, ez? Oain, horrela utzita antzekotasun gehiago izango luke tiramisuna. Sasi-sasitik, bueno, sasi erdira pasako litzateke, ez da? Hori da. Hemen lehen komentatu deu, sasik edo larrak izaten dula fruitu goxo bat eta dela masusta. Kasuntan sasi izaten da pseudo, ez da? Baina zuek hori asko entzungo duzu, pseudo aurrizki... Nik aurrizki ez, aurrizki bai, barkatu. Pseudo aurrizkikin, bueno, ba bixen. Niko nikin gauza bat dauka bakarri galdera. Bueno, argi gauza bat eta galdera bat Beatrizen dako. Hau hartzeko homeoprazolik ez? Ez. Honek ez du behar ez. Hori, bai, bideo zenatik aurrera, mesedez kontutan izan. Beti bezala, botikakin bezala, dosiaren arabera. Osea, posoina dosian dago, ni beti hori izaten. Hau, bi jarriko ditu, gero. Karamelo salta Alesek patentatu du. Hasi nire botatzen hola porrolan da. Hori da tofi bezala, ez da? Bai, hori da tofi bat, tofia. Eta, bueno, politxago egitean nahi nuen, ez zuena politxago egin ditut. Gure ikusentzula entzako, bueno, horrela utziko dut, gero improvisatako dut urrengoa politxago, bale? Bueno, hemen dago zuen gure makarroi, sasi, tiramisua.